urteko txapeldun egunon! Hombre, zemoz! Beitu, ze mugimendua zan. Bai jauna, ikusi hau detortzen eta esan diat honen kaina. Hoixe. Bukatzen utziko aldiak? Bukatu. Venga, ba. Bukatu. Oso ondo. Izteleko polita, Bueno, neko, noiz ireki zenuten Xarma, jatetxea? Ba, urte bete izango da. Eta gustora altzaude, neko? Oso. Egia esan, nire bizitzako proiektua hemen gauzatu dut. Eta nire ofizioa da, bizi guztikoa, 35 urte da mazkit, ontan. Lekua ona dukau, Oso. Andoaingo herriko plazan, kriston leku pila hor. Oso. Enteatu naiz baita ere, hor kanpon batzutan ere kontzertuk ere antolatzen dituzuela. Egiten dizkiagu, bai. Zer eskaintzen duzu jateko? Ba, eskaintzen duguna, gosaritatik hasi, sukalde hon badaukau, orduan bazkariak eta afariak ematen ditugu. 4 gauza, 5 gauza txokin, ba, kubrituta dana. 4-5 gauza, baino onak baldin badia, horre balio digehienak, Indik etzazulain. Azo, hainduango jende asko etortzen alda. Bai. Eta kanpotikan eta? Googleen jarri izan dugu puntuazioak eta horren arabera igual, ustekaben azaldu zaigu, inglesak, frantsesak. Esantia, bokadilu, razioak, nire gustatuko litzaidake horrelako gauza bat, ez dakit probatzea ikustea. Bueno, hortarako leire sukaldean zeukau, Leire beadek sukaldean artista dago. sukaldean, así que nahi badek, Beranek iritzen gode. Venga, aio gerarte. Ai, gerarte! Haupa, Leire! Men lan ez da, zer prestatuko didazu orain? Ba, bida, bokadillo bat. Aber osagaiak. Gatza, kominoa, pimienta, Bai? barbakoa, Barbakoa. coleslaw, tipura txigortua, gazta, beikona, Asko eta gustatzen garrantzitsuna. Aragila. Txerrin aragila. Txerria. Vale. Georgi dan bezalakoa Bai, da bai. barbakoa. Cuidao. Coca-Cola? Bai. Hemen proba askoite, ja. Hau, listo, hau ja, labera, Bai? eta hor jarriko dugu, suabe, 4-5 ordu. 4-5 ordu bokadillo egiteko. Hombre, xamurra gaiatukoa. Guai. Wow. Ostras! Bai. Honek bai aldaka izenarik edo bokadillo. Honek, bai. Bai. No, ba, hau ikustezu eskuk hemen Bai, sartu. hau da, eske ez dut esan egitza, baina ez dakit. Txerrikeria. Ara. Alaxe, bere Hala alda. Hortikan, Bokadillo, Ai, ba. bitxerrikeri. ondo jarri da. Bai, hoiz esan behar non. Bala, letxe, gu beti zalderantzi ziren du. Vale. Coleslaw emango jo bere freskura. Aizu, sin Bai. miserias, zuk botan duzu, baina erki bokailua, Bai. Hau da, tipula, Bai. xigortua, honek emate jo beste crunch puntu bat. Bueno, probatzeko itzala eta ez te probaturein? Nor zerbait berezin egita, kriston inbidiak eno. Eaik, usten didan, bai ala ez. Bai. Ire telefono hemen aldakat. Bai, hementxe Atera zaukat. za telefono. Bai. Ezan zuzen baki bat. 12. 12. Ah, Agendako 12. Juanma, Juanma. Ez du hartzen, Ez digartzen, hau parrandan zeo. nun harrapatu hau, telizatik kanpoateatzen? Ni Mikel Elizegi naiz. Gustatuko litzaizuke probatzea bokadiu on bat. Bai, probatzeko, ni prest. Hori txoin, bale? Juanmari gustatuko zaio bokadioa. Espero dut baiet. Aio, bikote! Eskerrik asko, Mikel. Aio, zuri! Bueno, gerarte. Aio! Juanma! Mikel! Juanma! Koño! Me cago Hori en- suerte izan duduk. Egunon! Egunon, kapitan. Ongi gaude. Momentu sartu bakarrik. Bi galdera. Asmatzen badituzu, zuretzako txerrikeria bokata. Hortxe lehenengo galdera. Hauetako zein osagai du Xarmako txerrikeria bokatak? Natilla, Coca-Cola, melokotoia. Coca-Cola. Coca-Cola! Bigarren asmatzen bau giretzat. Bitu. Beitu, ja gozetua, zer gure Juanma. Nor izan zen Coca-Colako lehendakaria? Marieta Amorebieta, Pepe Portugalete, Roberto Goizueta. Goizueta, txo. Goizueta. Mira, txetzaketa, Bai, Goizueta. Goizueta, dale. Roberto Goizueta. Bai. Zure gatik. Zuk uste duzu Xarma jatetxeak merezi dula gure kalitatezko seioa? Honekin, ja, tope. Tope. Ba gauza bat esango. Ik disfrutatu eta nibanek kalitatezko sei hori jartzea. Ba, esker ja, Juanma, hau badakak, hilabete bateko, eutxi horreri. A tope. Aio! Goizueta. Xarmak lortu du nire kalitatezko seioa. Gora txerrikeria!